Antzerki honetan erregea izango naiz. Ni leire naiz eta antzerki honetan printzesa izango naiz. Kaixo, ni Natale naiz eta antzerki honetan erreginaren ama izango naiz. Jendeari begira baina desberdinak. Zera? Antzerki honetan Elaria eta Kaixo, ni Aitor naiz. Nola bukatzen duten txabek, beste da? Kaixo, ni Aitor naiz eta antzerki honetan Elaria eta artista izango naiz. Kaixo, ni